Eta saio batek agur esan digu, baina beste bati kaixo esan behar diogu ETV bin, el conquistador del fin del mundo itzuliko delako gaur bertan eta egon ditugu aurkeztuetako bat, eta zuzendaria biba Joxan Goñi eta Lur Errekondo, biba Gokiz! Eseri lasai. Oso ondo. Bueno, ongi etorri, Eskerrik asko. Aizu ezuek, noiz egoten zarete urduriago, grabatzen ari zaretenean, kasu honetan Patagonian grabatzen ari zaretenean, ala ikusten ari zaretenean? Ni etxian. Bai? Bai. Urduri egoten zara etxean? Bai, Bai, ze azkenean grabatzen gaudenean badakizu, kontrolpean daukazu gutxi hori dena, eta badakizu zertan aizean. Etxian denba guztien pentsatzen aizea, eta jendiak zesango, eta gustatuko zaio. Eta ikusten duzu, Joxean? Bai. Eta zerbait gutxi egingo duen beldurra, edo hainbeste? Bai, beti. Bai, ez da, hori ere, bai. Hogei urte eta gero. Bai, programa hoi aldiz igual ikusi dugu emititu horretik, baina beti da, a ber. Lur, zer ikusiko dugu gaur gauean? Bueno, gaur gauean ikusiko zuen ze pieza mota dauden ekipo bakoitzean. Azka oso ekipo potentiak, baina esan dudala aurreko ediziotako partaidez osatutako ekipoa. Ara! Aurreko ediziotan parte hartutakoak datoz bueltan. Bai, batzu datoz bueltan. Talde urdina. Talde urdina, hori da. Denak ez orduan, talde bat izango da. Bai. Eta gero gainontzetan, ikusiko dugu, benetako jente, eske kriston kastinak inditu. Joxanek, eske kriston lan haitu beti, gila esaten ebazu. Bai edizioitako garanean, baina baitare partaidek aukeratzeko garanean. Gila esan mutur guztik ikutze dituen jendia da, bai. Beraz, badago hasierara alako itzulera bat, 20. urte hurren honetan, Joxan, urte hurren berezia hau zera, nostalgikoentzat aukera paregabeak ikusteko? Bai, pixka eta atxonduta gaude, ez, 20 urte betatzen zela eta pentsatu genuen, zoze desberdinen godu eta bueltatze bagea, eta geho kontuatu ginean, kriston saltxan sartu ginela, ze Argentina egoera nahiko xelebria da bain, eta junginean, eta bueno, pasaitugu gorrik, lehiakideak gorri pasaitugu, Bai. Bueno, hemen ikustitugu irudiak ez da, eta Patagoniara itzuli zarete. Bai, hoi da. Lur, zuretzat, berezia izan da Patagoniara joatea lehen da biziko aldiz, zure kasuan? Bai, niretzak oso berezia izan da, batez ere, azkenean Karibia beti bakigu ze irudi motatako paisaia dan, ez? Palmerak, eguzkia, hondartza, berua, kasu honetan, bitxuak nun nahi, eta gero paradisua aldatzen duzu, eta hori bai, berdina, kaso nahi adibidez, gehiago gustatu zait. Bai, mendik azkenean Euskal Herrin oso sartuta dazkau, eta hor ikusteitxean mendilerrok elurrakin elkarroan auta, hotza, eta azkenen beste inguru bat, beste fauna bat, eta asko disfrutatu dela. Patagonia mundiala, gaina, toki polita. Zuretzat adibidez itzulera, Joxan, ze izan da? Berezia izan da baita ere? Bai, ze bueltatu gabe genden, ez dakit, 10 urte edo. 10 bat urte, 10 urte eta. Bai, ze nola egongo da denetan, antzea dago, ez da aldatu asko, baina oso politxa da. Oso beste, ez dakit. Baina lurrek esatezuna, guretzako hemen beti Ushuaia eta Patagonia izan da pixka bat, ez dakit, ipuin bat bezala, ez, alea jutia eta zoragarria da. Eta pumak eta kondorrak ere itzuliko dira? Hori esateko, Hori esaten dute. Patagoniara itzultzen nahi baragea, ez, igual ikusiko dugu, gaur gaben ikusiko dugu. Bai, terminologia zaharra ere berrituko da, edizio honetan, bai? Bai, pixkat atzera jo dugu eta Patagonia berreskuratu, eta hor ere garai hartako jokuak berreskuratu ditugu, berritu ditugu, izenak, gauza asko berreskuratu ditugu, zer iruditzen zaigu baina, azkeneko 10 urte hauetan engantxatu den jende gaztiak, ez dakila beste 10 urte hauetan zer gertatu zanan, ez? Eta harrera oso izan da, ze taldeetan jende gaztea zehon, eta ikusi txustenean Korta, Juanito, lekuak, geratu dira atxundituta. Zuko aipatu dituzu eta ikusi egingo ditugu, Puma eta Kondorra, Juanito eta Korta. Mira que estamos llegando. Ahora sí que van a ver estos, el Korta verdadero y el Juanito verdadero. Conquistador verdadero. Que no nos traigan yogurines, que vengan guerreros, con pinturas de guerra, no con tatuajes. Y anzuelos en la nariz, no me jodas. Ahí vamos, dame un poquito. El Korta verdadero. El Korta verdadero. Haze bi, ez da? Zer moduz moldatu zarete bereekin? Zoragarri, kristona izan da, behaiek berriro bueltan ekartzia, ez? Ez dakit, konkiseko benetako xarman parte dian bi pertsona idea hauek, eta nik ustez baitare audientziak pila bat eskertu dula, berriro hauek bueltan ikustiaz, guztiz konkiseko kasta dira, Bai, mundiala dira. Gu aztuta genden,
eta askotan otea beraiekin, baina area bueltatu, eta gaina iritsi dira urduri eta oso kriston goguak. Bai, Bai. Ume txikik bezala. Bai, pasada bat. Ilusioarekin hartu dute Bai, orduan. eta gaina bikote bat bezala diskutitzen du, geoparretzen du, berriz diskutitzen du, hola, egun guztiela pasatzen du. Lurretzat, zuretzat bigarrengo aldia izan da hau, Bai. gogo zeunden itzultzeko? Bai, abenturara itzultzeko bai, eta oraindik gehiago beste inguru bat deskurritzeko, ez? Ja gaina jakinda ekipoa zein zan, eta lehen urtean egia esan oso ondo egon itzan, naiz da gogorra intzitzailean noski, lehenengo edizio hori berria izatakoan, eta dana ez ezaguna zelako, baina ja behin ekipoa ezautzen dezunien badakizu ze ekipokintzoa zen, segurtasun alde hori badakazu, eta gogo asko nezkan hau ezagutzeko, eta zoragarri pasaet. Baita ere gorraintza egu, kamaran atzeko gogortasunare bere mailan jarraitzen du, hori ez da sekula aldatzen, baina kristona izan da, bigarren edizio haure bai, bakoitzetik bere ja eman dut, eta oso eskertuta, no? Hontan bizietena ze bai. Biak probatu dituzula, orain aukeran zein nahiago? Karibe beroa, Argentinako hotza? Argentinako hotza, behin prepatuta junda, gustatzen zait. Batez ere, mendilerroak ikustiak, lakuk bertan iten dian jokuak, eta bertako xarmare bai, probintzikoa, egongean probintzikoa, nik leku asko ez ditut ezautu igual beste izilo batzutan ikusi dianak ez, Benito Moreno edo Iguazu eta olako gauzak, baino ikusi detena izugarri gustatu zait, eta kaso beste goxetasun batekin bizi izan duet, Karibiakin alderauta bai. Josean, eta Lurrekin batera aurkezle berri bat, Patxi Alonso. Bai. Zer moduz egokitu da platotik hotzera? Bueno, hasieran kosta zaio, Bai. Ze azkenean, platoan dena kontrolatuta daukazu, eta olako leku batea ateatzea, baina gero eskarmentu handiko tipua da, eta ondo moldatu da. Nik uste moldatu dira biak, ondo. Julian beti gogoan daukagu. Azkenean, 19 urte dira, laguna da, eta faltan bota dugu, bai. Bai, bota duzu faltan. Bai, ze azkenean urte asko dira, eta, egunerokoa, txisteak, betiko gauzak, eta, baina Patxikin oso ondo, eta bakoitzak bere estiloa dauka, eta, jendeak esan beharko duak, ikusten dunean. Zer ekarri dio, Patxik, Lur? Patxik ekarri dio, nik uste beti ezaugarri oso markatua dakan hori, eta da batez ere humoria, eta improvisatzeko dakan gaitasuna. Ez dakit nik uste gauzak eramateako garaian oso ondo indula. Bai, igual bota dela faltan Julianen zirikatzeko modu hori, eta partaideak provokatzeko modu hori, baina guk beste modu batera eman deu, eta nik uste bai ondo geratu dela. Bai. Baizue, 20 urte
Negar eta guzti, ikusi dugu ikurrina mordoska bat, leku mordoska bat ere bai, Patagonia, Haitises, Amazonia, Karibe. Josean, zein da gehien txunditu zaituena? Jo. Inork bidaiara joan beharko balu zein gomendatuko zenuke? Ni Perito Moreno jutea. Bai? Bai. Bai. Perito Moreno neon ginean bitan uste dut, baina urte batean pasagen ditunan, aste osua pasagen dunan, egunero, goizian goiz hartu, hango langileekin, eta egun guztian, eta glaziarran barru neutea da mundiala, da beste planeta bat. Bai, oso polita, oso berezia. Eta beste lekuren bat, grabatuko, oraindik grabatu ez, baina grabatuko zenukeen beste lekuren bat? Erozin tokitan? Bai, zuk aukeratu. Aukeratzen hasita? Gu bidaia pagatuko dizu. Txinan. Txinan? Bai? Txina ere handia da. Bai. Ezta? Ona. Bueno, Maialenek baditu kontaktuak Txinan. Lagunduko dio. Lur, El Conquistadorreko ezaugarri nagusienetako bat probak dira. Bai. Zer moduzko probak datoz? Gogorrak, 20. izilo baten alturakoak. Oain dela, 20 urtetik hasi eta oain arte, nik uste jundiala bai fintzen, bai xoabenak kentzen eta bestiak sartzen. Aldan gogorrena jartzen. Eta Joseanek esan duna, ez? Azkenen errekuperatu dira bere garaian Patagonian eukitako jokuak eta berrik eta denetikan, eta nik uste oso proba politakoen goiala, jendeak handik ezautuko ez dituna, ni baino gazteguak dianak, seguruna ez dituelak ikusi, eta nik uste oso harrituta gatuko dela ez dituelako esperoko. Uretan asko ibili dira, eta ura askotan, urre pel horretan. Laura duta, zeon, 5 graduta. Pentsa. Negar asko induen. Bai, eta pentsa zeonotzakin, ez dala Kariben bezala seituan lehortzen dala arropa, eta egia esan proka asko ukitu gorreatik, benetan bizipena oso gorra izan delako partaidentzat. Egia proba batzuk oso bereizgarriak direla, gogoratu egingo ditugu, bergogoratu egingo ditugu hemen, aurtengo proba. Chicas, sé que es bastante altura, son 20 metros. Cuidado a la hora de saltar. La prueba arranca en 3, 2, 1, ¡ya! ¡A saltar! Izquierda y a fondo, ¿vale? Vale. ¡Faltan 2 personas! ¡A la izquierda! ¡Eso es! ¡Eso es, máquina! ¡Más, más! ¡Todo el equipo! ¿Lo puedes quitar? Venga, que lo tienes ahí, va. ¡Vamos, Aitor, va! Venga, Corocote, vamos. Irudi, Izugarriak. Inoiz pentsatu zu Josean pasa egin gara? Ez. Zeharri galetzio Ez, kontuatzen askotan probain aurretik bai, pentsatzen, igual pasin gaurkoan, eta gero ikustezu proba iten duela eta bukatzen duela, orduan ez duzu, limitea mugan nun da honez. Claro, bai. Eta aurten ere ez zarete pasa? Edo aurten pasa egingo zarete? Nik uste dela, Joseanek esatuena, azkenen zugartezu proba bat, esatezula, zergin aurkitzen partaiak, eta zesatu duen, baina gero esatu duen, hau da inberdeuna, guazen itea, eta gero ateakoana, eta egitea esan dena, danak bete dia. Bueno, zu saltintzen duen trampolinetik, Nik salto hilu lengorten trampolinetik, pare bat egunen nahi ikastea junitzen nola imazpan, enun da aurreko egunean ja etxea jun nahi, baina bai, eta xarma oso polita da, probak probatzia, oso korrak dira. Ikusten zu igual, betiko klasiko bat da, kuboak jartzen uretan zaudela, goien dago mandarin hartzeko. Eta oso komplikatua da. Eta partaideak egiten oso gaixi pasatzen du, batez ere, burua jateuelako danakin, gehitzu bali meskazu ezaugarrik eta, oaindik gehiago erotzen dialako, eta gila esan, oso gorrak dialako, orokorren denak, orduan ikusiko dituzu, eski oso pekuliarrak dira eta ez eta guak gehiagirik irai. Eta saio hontan atzean, kamararen atzeko realitia zer? Hori ere gogorra da? Nik uste hori bai grabati merko lehitzatekela. Nik uste Josean desiatzen da hola, horre bai benetan kamarak sartzeko, grabatzeko, benetan atzen gertatzen nahi dana. Horten gogorri izan da, kamaratzekoa. Bai, benetan, Argentina benetan egoera txarrean da hola, eta orduan produkzio aldetik egon dia arazo pilo bat, baina pilo bat, ez dakizu oso zaila da lan egitea, eta orduan
oso gezki pasa dugu urtan, Askotan gauzak nola zailtzen diren, Bai, ematen du, telebistan ikuste duzu, Milei eta ez dakiz eta grazite izu, baina geroan egoera... Gordina da, oso. Horra da. Eta ez dakizu egunean jutentzak grabaketara, eta egunean bertan hainbeste gauza gertatuta daitezke, hainbeste faktorik hartu dezakete parte, ez dakizula ez da eguna osua bukatuko zu planeatuta dagoen dana sartuko da, ba hori, gauza pilatek eragitu belako, orduan, bai, gorra izan da.